listo, ya. Señores, ¿nos lo agarro yo ahora?
eskerrik asko etortziarren, bakigu, nola gabiltzan, ez da erreza. Baina, ni behintzat asko eskertzen dut aukera eukitzea gure lana aurkezteko eta, bakizue, horatzen ez bai, egitako bandekin eta aurkeztekin, arratzaldeon, eskerrik asko etortziarren, bakigu dira ez da antonari, ez da erreza. Baina, ni behintzat asko eskertzen dut aukera eukitzea eta, gure lana aurkezteko eta, bakizue, dabizela eta, bandekin eta aurkeztekin, eskerrik asko etortziarren, bakigu dira ez da antonari, ez da erreza. Ni behintzat asko eskertzen dut aukera eukitzea aurkeztuko ditugula, lau grafoko ditugu. Bizar izango dira olatuko serioak, dramatismo garaikoa, lehenko efektu tanpautzen erromesen koroa, ezaguna, eta jarrituko dugu, dituen kobraduzia eta bizar izango dira olatuko. Eta, bandak pizkat ere, ezaugarri hori daka, dramatismo garaikoa, orkestra horren transformazioak edo erromesen koroa, beste mota musika. Eta bigarren zati izango da arinagoa edo garaiagoa. Joko dugu Pixar Disneyeko musika ezaugarri bat. Eta bukatuko dugu martxa batekin, tromboi izango diren beste mota musika. Pero bigarren zati izango da arinagoa edo
Bueno, eskerrik asko txalogatik, eta bueno, azkena joko dugu, eta bakarlariak hemen ditugu Markel Suspergi, Ari Txotaegi, eta Aura Erro. Txalo bat, txalo bat. Gracias.